IMH behar... Bai, ala da. Bueno, 10 aldera arte geratu halko naiz, baina gero joan beharra daukat. Egun on guztioi. Eta berriro hemen naukazue IMH-en, Euskararen eta lan munduaren arteko loturei buruz hitz egiteko antolatu duzuen mintegi honetan. Niretzat atsegin handia da urte bete pasa ondoren berriro hemen zuekin guztiokin egotea. Eta hasi baino lehen eskerrak bioz bihotzez antolatzaileoi egin didazuen gonbiteagatik. Gehiegikeriarik gabe esan dezaket IMH-ek eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzak harreman bikaina dutela. Biok kezka bera eta ardura bera dugu. Euskararen presentzia enpresaburu eta langileengan areagotzea eta helburu horrek batu egiten gaitu. Ardura horren bidetik bi erakundeek protokolo bat izenpetu zuten, dakizuen bezala, 2006 urtean, aurtengo otsailean berritu duguna. Espero dugu protokolo horrek behintzat legegintzaldiak dirauen bitartean indarra izatea luzeago dako ez bada. Eusko Jaurlaritzak funtsezko deritzo enpresetan elebitasuna ez ezik eleaniztasuna zabaltzeari. Uste dugu elkarrenganako eragina dutela kulturak eta ekonomiak. Atzerriko hizkuntzak jakitea ezinbestekoa da gure mugetatik kanpo gure produktuak saltzeko, baina ahaztu gabe euskarak bere txikian merkatu bat osatzea lortu duela eta gero eta gehiago direla ari esker lan bat aurkitu edo hobetu dutenak. Sektore pribatuak ezin du beraz inondik ere ez ikusiarena egin euskararen bilakaeraren aurrean. Nire aurtengo mintzaldiak bi ardatz nagusi izango ditu. Aprobetxatu nahiko nuke oraingo aukera bi arlotan izan diren aurrerapen eta berritasunen batzuk jakinarazteko dezente izan dira eta esaten zidaten iaz nobedade bat azaldu nuela, espero dut gaur beste bat behintzat azalduta irtete hemendik. Lehenik eta behin, lanitz izeneko diru laguntza zarituko naiz. Hizkuntza politikarako sailburu ordetzak dauzkan 5 deialdietan bigarrena dotazio ekonomikoaren aldetik. Eta bigarrenik bikain ziurtagiriaren aurtengo datuak emango ditut. Saiatuko naiz bi ardatz edo arlo horiek sektore pribatuari interesatzen zaion ikuspegitik azaltzen. Lan munduan euskara integratu eta haren erabilera areagotzeko diru laguntza hildo berezi bat jarri zen abian 2000 urtean, lanitz izenekoa. Lehendik ere laguntzen ziren enpresetan euskara integratzeko ekimenak, hasieran hitzarmen bidez. Lanitz programa abian jarri zenean diru laguntza sendotu egin zen, eta horrekin batera, komunikazio eta sentiberatze estrategia bat ere jarri zen abian. Horrez gain, enpresen hizkuntza kudeaketa neurtu eta ebaluatzeko egitura berezi bat ere abiarazi zen, bikain izenez ezagutzen duguna. Geroxeago hitz egingo dut, bikaini buruz. Hizkuntza kudeaketa aipatu dudanean, euskara nola eta zenbat erabiltzen den enpresetan adierazi nahi nuen. Horrela ulertu izan da orain arte. Gaur egun hala ere kudeaketa linguistikoa, elebitasunaren kudeaketa zaratago doan zerbait da. Atzerriko hizkuntzak ere integratzen hasi direlako Euskal Herriko enpresetan. Egoera berriak bestelako planteamendu bat eskatzen du seguru asko. Hizkuntzen trataera eta plangintza integral bat. Gure hizkuntzak eta hala esaterik balego behintzat gureak ez direnak uztartu behar dituena. Erronka ez da inondik ere erraza, eta sormena eta irudimena eskatuko digu aldi berean. Lanitz diru laguntzara itzuliz, lerroa euskara planak diseinatzeko eta hauek urtero garatzeko sortu zen. Dagoeneko 170 enpresa dira, gure modu egonkorrea markatu diru laguntza honen eskatzaile eta onuradunak. Horietako asko gainera euskal ekonomian eragina handia dutenak. Eta alde horretatik, haien ereduak, elebitasunaren kudeaketari dagokionez, efektu biderkatzailea
izan dezake. Krisia aipatu daia, krisiagatik diru laguntza deialdiak beste hainbat esparrutan bezala, bai Eusko Jaurlaritzan eta bai beste administrazioetan ere, murrizketak sufritu behar izan ditu. Hala eta guztiz, eta iazko saioan esan bezala, 2011ko aurrekontuetan eutsi egin diogu Lanitzek 2010ean izan zuen dotazioari. 2012ra begira, egoerak okerrera egin du, erakunden diru sarrerak murriztu egin direlako. Eusko Jaurlaritzaren kasuan hala ere, Lanitz izango da mozketarik txikiena izango duena. Batez beste, 8%ko jaitsiera aplikatu behar izan dugu deialdi guztietan, alegia edabideak, Euskalgintza, EBPN eta IKT-etan, baina Lanitzek 4,8%ko jaitsiera baino ez du izango. Uste dut diferentzia esanguratsua dela. Aurrerantzean ere horrela jarraitu nahi dugu. Enpresek euskara beren lantokietan integratu eta erabiltzeko egiten duten ahaleginari gure bermea eta laguntza emanez, egoera ekonomikoaren gora berei aurre eginez. Dotazioa handitzea ezinezkoa den garai honetan, bestelako aldaketa eta egokitzapenak egingo ditugu deialdia hobetze aldera. Laster batean, urtearen hasieran, eskatu genuen Lanitzen ebaluazio kualitatiboa jasoko dugu. Euskararen aholku batzordea diseinatzen ari den euskara sustatzeko plan berrian ere lan mundurako proposamen eta neurri zehatzak jasoko dira. Horrekin batera, 2012ko deialdian sartu beharreko aldaketa batzuen inguruko gogoeta egin dugu. Garbi dugu esaterako, ikaslei lan praktikak euskaraz eskaintzearen aukera saritu behar dugula baremazioan. Lanbide heziketarekiko uztardura hobea lortu nahi badugu. Euskarazko lan praktika gutxi eskaintzen da lantegietan, eta hau modu bat izan daiteke egoera aldatzen joateko. Bestalde, bezeroi begirako arreta, idatzizkoa zein ahozkoa, euskaraz eskaintzera bideratzen diren ahaleginak modu eraginkorragoan islatu nahi ditugu deialdian. Diru laguntza publiko guztiek bezala, amaieran Lanitzek ere gizartean duen eragina indartzearekin lotuta dago asmo hau. Azkenik, euskara planetan, ibilbide luze egin duten enpresen behar bereziei, hau da, maila jakin batetik gora daudenei erantzuteko ahalegina egingo dugu Lanitzen bitartez. Bikainen inguruan beraz arituko naiz bukatzeko. Dakizuen bezala, Bikain ziurtagiria 2008an sortu zuen Eusko Jaurlaritzak enpresen kudeak eta linguistikoaren kalitatea egiaztatzeko. Alegia enpresek zenbateraino darabilten euskara neurtzeko. Esan dezakegu egiaztatze sistemak ondo funtzionatu duela orain arte. Enpresek hizkuntzaren normalizazioaren alde egindako lana jendaurrean jartzen duelako, alegia aitorpen publikoa delako eta hori akuilu bat da euskararen presentzia areagotzeko. Oso ondo dago jendeak jakin dezala zer egiten duten enpresek gure hizkuntzagatik. Orain arte 93 ziurtagiri eman dira, aurtengoak barne, eta aprobetxatu nahi dut momentu hau, ja publikoak direlako, aurten Bikain ziurtagiria jasoko dutenei zorionak emateko. Mailan dugu, ordezkari bat, Gipuzkoako Foru Aldundia, izango delako ziurtagiria jasoko duenetako bat, eta ikusten dut KAF enpresako ordezkaririk ere badugula, KAFek ere jasoko duelako, eta agian besteren bat ezagutzen ez dudana barkatuko didazue, zorionak aldez aurretik guztioi ere. Beraz, 3 maila ditu Bikainek, oinarrizkoa, tartekoa eta zilarrezkoa eta goikoa edo urrezkoa. Aurten parte hartu duten ebaluatzaile voluntarioak 80 inguru izan dira. Eskerrak nahi eman nahi dizkiet ebaluatzaile guztiei. Hemen ebaluatzailerik ere bada. Ebaluatzaile eta ebaluatzaile hoien buru aritzen diren Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako teknikariak ere hemen dira. Eskerrak benetan haien zuen laguntza eta ekarpenik gabe Bikain ziurtagiri sistema ezinezkoa litzatekelako.
Haiez gain, Euskalit erakundeak ere merezi du gure esker ona, elkarrekin enpresa askoren atxikimendua lortu baitugu. Mintzalde honen hasieran esan dut, banituela zenbait berritasun kontatzeko eta horietako batek, hain zuzen ere, bikain ukitzen du. Dakizuen bezala, euskararen erabilera egiaztatzeko Euskadin bi sistema ditugu. Bata publikoa, bikain bera, eta bestea pribatua, bai euskarari. Nahiko bitxia da gure egoera. Izan ere, ez Galizian eta ez Katalunian ez dute sistema bakarra ere kudeaketa linguistikoaren kalitatea aitortzeko. Berriki, hasi dira proiektu bana aurrera eramateko nahian. Esan bezala bestetan bat erez eta gurean aldiz bi sistema ditugu. Ez naiz puntu honetan luzatuko, berez nahiko ulergaitza eta azalgaitza delako. Hala ere, zorionez aurten, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzak aurre akordio bat lortu du, bai Euskarari ziurtagiriaren elkartearekin, hizkuntza konpromisoaren zigilua elkarrekin garatzeko. Eta leku privilegiatu batean enago, hemen jendea ikusten dudalako, eta bai Euskarariren kudeatzaile ere bertan dugu. Datorren urtean, esperientzia pilotu bati ekingo diogu, zertifikazio sistemaren oinarrian dagoen maila horretan lankidetzan aritzeko. Dena ondo badoa, eta espero dutale izatea alferrikako bikoizketak baztertzen hasi, eta etorkizunean ziurtagiri bakar bat izateko aukera errealitate bihurtu dezakegu. Hori, zalantzari gabe, enpresen mesederako izango da. Eta orain bai bukatzera noa. Hizkuntzaren ikuspegitik arlo sozioekonomikoan azken urteetan, azken hamarkadan bereziki esango nuke eman diren aurrera pausoak ikusgarriak izan dira gure enpresetan. Jakina, asko dago oraindik egiteko eta hobetzeko. Bide horretan elkarrekin egin behar dugu aurrera normalizazioaren ardura nagusia dugun erakundeok eta enpresek. Elkarlan eta lankidetzaren markoaren barruan etorriko dira emaitzak orain arte etorri diren bezala, elkarrekiko gertutasunean eta konfiantzan. Neurri ertzitzaile edo zigortzaileak aplikatzeko tentazioan erori gabe. Euskara 21 gogoeta prozesuan behin eta berriz aipatu eta defendatzen den herritarren atxikimendua lortuko badugu, ezinbestekoa izango da elebitasuna edatzea sentsibilitate guztien adostasunez eta gizabanakoen askatasunean oinarrituz. Arriskutsuena delako nahi ez ditugun eta prozesuaren aurka joan daitezkeen efektuak sortzea. Hizkuntzaren erabilera eta hauxe da edo beharko luke izan hizkuntza politika guztien helburua ez bada atxikimenduan oinarritzen eta errotzen, alferrikakoak dira eta batzuetan kaltegarriak ere izan daitezke erabilera indartu nahian hartzen diren neurriak. Esparru guztietan edo gehienetan bezala hemen ere lankidetzaren eta adostasunaren markorantz jo behar dugu utz egin gabe. Horrek emango baitigu aurrerapen mailakatu, baina etengabearen bermea. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik eta gaurko egitarau mamitsuan murgiltzen utziko zaituztegu, esan bezala tamalez nik jarraituko ez dudan arren. Eskerrik asko benetan.